Goazen busmakikoan! Gora eta bera. Garbina albistegirekin. Egunon eta ongi etorri asteburu honetako zuen begien aurrean saiora. Ondoko galderari erantzuten dion telesaio bakarra, zer da berri inguruotan? Garbina albistegi aurkezle lanetan. Gaurko saioan ibilburua galakuko mamuaren berragertzea. Oh, ama bizkor begira, mamua da atzera. Aha, ikustekoa izango da, bai? Hona hemen esklusiban mamuaren irudi bat, gaur goizean agertu baita berriro egun sentialdean. Oh, egundokoa da. Enator bat zurekin uan da. Garbina albistegik edo zer egingo luke historio batengatik. Baita hutsetik asmatu ere. Baina, ama, eta mamua benetakoa bada? Oh, eta zagertatuko da nik uandalik egiten badut lehenengo harremana ibilburua galakuko mamuarekin. Oh, ez. Eskolako lagunek aurrea hartu didate? Eta nolatan ez daba agertu orain artean? Agian goze delako urgaineratuko zen. Agian bai, Phoebe. Baina nin mamua banintzen nintzateke banana zistrin batengatik bakarrik urgaineratuko. Ederki, baina goze bada elikatu egin beharko genuke. Bananaren bila agertzen espada, banana bera botako diot bera. Oh, ez, bananak flotatu egiten du. Primeran, gogoko ditut banana melatuak. Carlos! Beno, mamua urgaineratzen espada ere, nire kamera bidaliko dut orbera. Baizue, nire mamu kamerak ere flotatu egiten du. Nork esan behar zuen? Mamu hori ikusi nahi badugu, flotagarri diren gauza kondoragarri bilakatu beharko ditugu. Bananen ordez nire amaren jatordu ez balia gaitezke agian. Arkaitzak bezain astunak dira. Ikusi duzue dagoeneko? Ukitu alduzue! Berandu zabiltza! Etortzen lehena izango zinela uste genuen? Horperatzen lehena izango naiz ordea. Lakuaren ondora jaitsiko naiz, mamuaren bila. Ez dakit baguan da. Ondo iritziko aldioke andereño. Asteburua da, Phoebe. Akabo eskola eta kizkurne andereñoa. Begira! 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 Gukana dator zuzenean! Lakuko mamua! Oh, egunon aurrak. Andereño kizkurne! Ez dago urpean murgile egitea bezalakori. Zu ere mamuaren bila zabiltza, andereño? Begiratu ezean ezin da sekula ezer ikusi, eta ikusi gabe nekez aurki daiteke ezer. Badirudi ondoa jo duzula, Wanda. Gitoan dabilkizun ideiarik bai? Mamuaren irudia erakutsi du telebistan Garbina albistegik. Egia behar du izan. Irudiak gezurrezkoak izan daitezke. Egia den ala ez jakiteko benetako frogak behar dira. Eta ez daukagu frogarik. Eta zer egiten duzue frogarik ez dagoenean? Etxera joan. Ez, frogen bilaekin. Neure kasa bilatuko dut mamua. Erne guztiok, mamu arriskua, irten uretatik, berriro diot, irten uretatik. Aizue, Garbina albistegi da. Ibilburua galakuko mamuari buruzko azken albisten berri izateko piztu telebista zuen begien aurrean saioa ikusteko. Entzun duzue, irten uretatik eta itzuli honik eta osorik zuen etxe goxoetara. Itxaron apur bat, lakoa ez da berea eta nahi badugu mamuaren bilari gaitezke. Ez da andereño? Are gehiago. Ez galdu aukera. Ausartu saltxan sartzen, busti ondo. Nire irudipena da, ala kanpo ekintza baten aurrean gaude. Antola dezagun urpeko espedizio bat, ibilburua galakuko mamuari buruzko egia oso eta biribila jakina ahal izateko. Zipristinetan blai, Wanda. Aurrera, muski! Itzela, urpeko kanpo ekintza guztia. Urperatzeko prest nahi duzunean. Nahi bai, baina ezin, Wanda. Oh, ondoratze gailua erdoilduta dago. Norbaiti aztu egin zitzaion platilla garbitzea eta ondoratze gailua lehortzea azkeneko urperaketan.
Oie gabe ezin urpean sartu, ez automatikoki. Urperatu egin behar gara. Historia geure ganatzeko aukera bakarra daukagu. Historia bilakatzeko esan nahiko duzu. Osaba Wilburrek esaten zuen, lez? Autobus bat gida dezakezu uretara, baina sekula ez ondora. Bai hoxe andereño. Izango da moduren bat. Ikustagun, bananak flotatu egiten du eta harria ondoratu egiten da. Tamaina berdinekoak dira, baina banana harina da eta harria astuna. Zerbait nahikoa astun bada, ondoratu egiten da. Zer egingote du harriari lotutako bananak? Oso ondo, Phoebe. Harriaren pisuak banana ondorarazi du. Zatoz, mamutxo, otordua da. Horratx! Mamua? Non? Nolakoa da? Ez da mamua. Pisua! Arazo honen ondoraino iristeko behar duguna. Honelako beste zenbat bete behar ditugu. Autobusa ondorarazteko aina. Aizu, Wanda! Badugu nahikoa pixu dagoeneko. Honekin aski izan beharko luke. Kontuz, bagoaz! Bizkor, ea muski! Denok autobusera, azken urperaketa txangora! Barrura, harin! Ondoratzen, ondoratzen, ondoratuta. Arren ustelki kiratsa dario inondik ere kanpo ekintza honi. Carlos! Arrazoi zenuen, Phoebe. Ez dago pisu eranztea bezalakorik zerbait ondorarazteko. Urpeko mamuek gustuko izango aldituzte kakauete gurinezko tartekoak. Ez dakit, baina jaten eman behar badiozu nik filmatu egingo dut. Ondoratzen jarraitu behar aldugu ondoa jo arte. Ondoa jotakoan amaitzen da ondoratzea, Arno, lehen txikako! Lehiakideak ditut nonbait. Baina ez luzarorako. Zer gertatu da? Karga galtzen ari gara? Ez urgainera goaz berriro. Arrazoi duzu, Phoebe. Sentitzen nola bultzatzen gaituen ura? Gora, gora, gora! Ez alda zirraragarria urgainean flotatzea. Ez, ondoratzea da zirraragarria. Ez dut flotatzerik nahi. Inork ez dit historioa izorratuko. Tare gutxiago mukizu kuskuxeroiek. Oiene, flotatzen ari gara berriro. Ez alda zoragarria. Ezin bultzatzaileakoa da ura. Desplazatutako uraren indarrak gora bultzatzen gaitu atzera. Uraren bultzadak flotarazten digu. Mamua aurkitu behar dugu andereño. Ondoratu ezean, ondoa joko dugu. Osaba bernek esaten ohi zuen, ez? Modu bat baino gehiago dago gauza flotagarri bat ondorarazteko. Zatoz, muski. Zer egin behar dugu, zer egin behar dugu. Agian, beharraina harri astun ezkargatu eta estu lotuzkero ondoratu egingo da kamera. Esan patata horbean. Urpean geratzen da. Eta orain nola elikatuko dugu mamua? Sandwich bat bidali atzez eta beren bidez. Atxez eta beren bidez? Ondoratze zerbitzu batuaren bidez. Jaurti besterik ez duzu egin behar, Phoebe. Aizue, nire ogia ez da ondoratzen, flotatu egiten du. Begira, Phoebe, horra zure ogia. Sekula ezin izango dut mamua elikatu. Gizaraxoa goseak akabatuko da. Tira. Ezu, Phoebe, ez begiratu, baina zure ogi bola ondoratu eginda. Ez dut ulertzen. Pixu berdina badute, zergatik flotatzen du ogi xerrak eta ogi bola ondoratu egiten da. Ondoratu esan du norbaitek? Zatoz, Wanda, ikusi errepikapena.
Horra, ikusten? Zure ogibola ondoratu egiten da. Beraz, zein da ogi xerra baten eta ogibola baten arteko aldea? Ondo da, amore ematen dut. Zein da ogixerra baten eta ogibola baten arteko aldea? Ez gara txantxetan ari, Ralfi. Begibistako diferentzia bakarra zera da. Ogibola ogixerra baino askoz txikiagoa dela. Burutazio bikainak, isa. Pixu berdinekoak izanik ogipuska handienak flotatu egiten du eta txikiena ondora doa. Horrek esan nahi du flotatzeko gai den zerbait hartu eta txikiago bilakarazizkero ondoratu egingo dela? Ondo pentsatuta. Doidoi txikituzkero kortxoa ere ondora daiteke. Olartzen dut. Autobusa doidoi txikituzkero ondoratu egingo da. Pentsamendu sakona, Wanda. Haurrak prestatu txikitzeko. Ondoragarri bilakatzeraino txikituko dugu flotagarri hau. Estu eta larri biliko gara, baina ez dio xola, lagun mina gara. Muski, aktibatu uzkur txiki gailuak. Oraindik naiz jabetzen. Pisu berdina badugu nola ondorarazten gaitu txikiago izateak. Zenbat eta gehiago txikitzen garen, are ur gutxiago desplazatzen dugulako izango da. Oraintxe ulertu dut. Alegia zenbat eta ur gutxiago desplazatzen dugun, are bultzada txikiagoa eragiten du urak gugan. Hoixe, eta bagoaz beherantz! Segi ondoratzen, ondoa jo arte, bai segi ondoratzen. Mukizu hauek ez aldute sekula amore emango. Fibi, utziozua ingira baten moduan bihurritzeari. Nahikoa estu bagaudelen ere eta. Mamuaren elikagaiak prest izan nahi ditut aurkitzen dugunerako. Aurkitzen dudanerako esan nahiko duzu. Ondoa jo dugu andereño! Orain bai, urpean blai. Wanda! Lorenzoa! Itxaron apur bat, urgaineragoaz berriro. Ze gertatu da? Zergatik ez dugu ondoratuta jarraitzen? Ondo geunden, Wanda kaldegin arte. Jakina, Wanda kaldegin duen ezkero, harinagoak gara. Wanda, itzuli! Begira, mamuak harrapatu du Wanda. Behera egin behar dugu. Nola baina, urak gora bultzatzen gaitu. Badakit, txikiago bilakatu behar dugu. Zoritxarrez ezin izango dugu, Ralfi. Txikitzea gintea izorratuta dago. Zerbait astuna behar dugu pixuari bere horretan eusteko, baina zea. Badakit! Kaos! Zertan ari da? Pontoietera ura sartzen uzten. Pontoiak urez betetzen ari dira. Orain alde bat bestea baino astunagoa da. Badakit zertan ari den. Ura astuna da, ezta? Beraz, zenbat eta ur gehiago, are astunago izango gara. Eta bera, ostera! Primera enkargoz! Eutxi gogor Wanda, bagoaz eta! Neskat horrek mamua aurkitzen badit ondoa joko dut. Nazazu bakean, alde! Ondo da, egarriko diozu. Zer, mamuaren muturra jitoan doa? Amak arrazoia zuen. Oh, ez da lakuko mamurik, iruzurrutxa zen. Eta guztiaren berri emango dizuet zuen begien aurrean. Orduan dena zeuk asmatu duzu? Benuen eukan beste aukerarik, alegia ikusentzuleen kopuruek ondoa jotzen dutenean, aurkikuntza arrakastatxuren batek bakarrik igoaraz ditzake ostera. Asmakeria izan da beraz. Aukeran nahiago deitzea sormenezko kazetaritza. Hau larrutik ordaindu beharko duzu. Nork sinetxiko dio ordea zu bezalako neskatoz istrin bati. Hori ikusteko dago. Besterik ezpada ere ondo mukizu amorragarria da. Non da Wanda? Eta non da mamua? Eta mamuak jan egin badu? Nik eman behar nion eta jaten. Fibi! Txantxetan ari nintzen. Wanda!
Haren ondatorren. Jaupa! Ondo zaude? Aurkitu duzu bilazen biltzan froga, Wanda? Zer gertatu zaio mamuari? Iruzur galanta da. Zer? Garbina albistegi da benetako mamutzarra. Berak asmatu du mamuaren kontu guztia jendeak telesaioa ikus dezan. Urgainera igo eta geldiarazi egin behar dugu. Egia azaldu behar dugu. Pontoiak urez beteta daudela. Horixe da egia bakarra. Beraz, ondoratuta gaude, behin da betiko. Badakigu nola ondoratu flotagarri bat, ezta? Beraz izango da moduren bat ondoragarri bati flotarazteko. Arinagoak bilakatu gara Wanda kaldegin duenean. Oh, ez, irten egin behar dut. Bultza, Arnold. Buru belarri murgilduta ikusten zaitut. Pentsatu dut, zera, pontoietako urak pixua ematen bazikun, ura kanpora bota dezakegula arinagoa den zerbaiten bidez. Eta zer da ura baino arinagoa? Airea! Konpaetxeak prest! Funtzionatuko duela uste alduzu, andereño. Modu bakarra dago jakiteko. Pompatzaileo, kasi pompatzen. Funtzionatu du. Airea ura kanporatzen ari da. Arinago gara orain. Urgaineragoa! Eta arinago garenez, uraren bultzada indar goranzkoa handiagoa da gure pisuaren bultzada indar berantzkoa baino. Eta Garbina albistegik ezin izango du gezurra bolo-bolo flotarazi ikusentzulen artean, audientzia iko araztearren. Ondo aioko duzu berriro neskato. Aizue, zer gertatu da? Igotzeari utzi diogu. Oez, beherako azatzera. Kurtsoak kendu ditu norbaitek eta airea irteten ari da. Osaba guintxilek esan oizuen, ez? Gaur aire, bihar gabe. Begira, Garbina albistegi da. Zer egin behar dugu, zer egin behar dugu, zer egin behar dugu. Garbina albistegiren genio ondora ezina urgaineratzeko zoriandako. Emanaldia hastera doa. Zuekin Garbina albistegi zuzenean Ibilburuaga lakutik. Alferrik gabiltza, ederki ondoratuta dago. Begira, Garbina albistegiren sasi mamua da. Urgainerako bidean da. Zerbait egin behar dugu lehen bailen. Arinago bilakatu behar gara. Itxaron apur bat. Eta handitzen bagara? Gogoratzen nire ogixerraz? Uzkurtu eta txikituzkero ondoratu egiten zen. Handitu zenean berriz flotatu egiten zuen. Bai, autobusa handitu ezkero, urmasa handiagoa desplazatuko dugu eta urgainean flotatuko dugu. Ideia bikaina, Dorozian. Andereño, barrualdetik desuzkur gaitzakezu? Bai horixe, Wanda. Ea, muski, erabili desuskurtzeki arroiek. Handitu ala, desplazatutako uraren bultzada handiagoa da. Ez da txantxagero, ondoragarri hau superflotagarri bilakatu dugu. Ekarri mamu kameratin, zerbait bururatu zait. Berehala itzuliko gara. Gainazal itxuraz, bare honen pean eskutatzen den izakiak beldurrak airean dauzka Ibilburuagako biztanleak. Orain ikusia izan da lakuko mamu edo deiturikoa. Fidakaitzenaren iritzia kolokan jartzeko moduko albistea. Baina, zer gertatzen da? Aizue! Nire kamera! Nire helikopteroa! Nire albistea! Gure albistea esan nahiko duzu. Prest, Tim? Prest! Zera, horra zertan geratu den Ibilburuaga lakuko mamuaren zurrumurua. Badakit historioa ondatu dizugula, baina egia esan behar genuen. Tira, nire zorionik beroenak. Neskamotikoa bilak eta ausartak zarete oso.
Eta kamerarekin jaioa, Tim. Eskerrik asko, Garbine. Epa, ama. Dena dela, ezin zenuen aurrera jarraitu zure amarruarekin. Barkamena eskatu beharko zenieke ikusentzulei. Bai, arrazoi duzu, Wanda. Neskamutiko hauei eta ikusentzule zaituztedan guztioi, barkamena eskatzen dizuet. Ea, ikus ditzagun berriro zuen ausarkeriaren irudiak. Oiei esker urpeko abenturei buruzko telesail batez arduratzeko eskatu didate. Nola lortu zenuten? Bagenekien mamua nahiko handia eta harina zela flotatzeko, eta askatu besterik ezkenuen egin behar. Gainerakoa badakizu. Akabo ibilburua galakuko sasi mamua, zuen begien aurrean! Bai, zera, akabo azkenean. Tira, arro egongo zara zure ikasle ez da, andereño Kizkurne? Zeuk beinola esan zenuen lez, Garbine, egia beti azalera irteten da ondotik. Autobus magikoa, mesedez? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa, mesedez? Erantzun autobus magikoa? Tira, ez dago trikimailu on bat bezalakorik zeure telesaio propioa lortzeko. Ikuskizunen mundu zoragarria. Bai, esan. Autobus magikoa alda. Ez, Garbine albistegi naiz. Baina zu ere autobus magikoan zeunden, ezta? Eta orain arrakastaren eta zorionaren bilanoa. Agur. Itxaron apur bat. Esan nahi nuen bakarrik arriskutsu egia dela urpean ondoratzea soroslerik espada inguruan. Hori da, eta aret azkarragoak badatoz, hobe, mil esker eta agur. Eta orain, ospamendik. Jotzen utzi beharko nioke. Ez, agentia izan daiteke. Bai, esan? Zuen telesaioan ikusi denez, autobusaren flotatze eta ondoratzea deposituetako uraren sartu irtenen araberakoa da. Tira, ez alda barregarria. Zergatik? Ez dakit tutik autobusei buruz, baina urpekuntzien flotatze eta ondoratze goraberak, behintzat, Koroskoan izan ohi dituzten deposituetatik sartu irten arazten duten uraren araberakoa da. Bai? Bai, eta agur. Ea, dena hartu aldut. Ezin dut sinetxi. Bai, esan bota galdera, agudo. Ez asmatu nola flotarazi kobrezko txampon gogor bat. Zinezkoa da, astunegia da eta ondoratu egingo litzateke. Et. Desplazatzen duen urmasa areagotzea nahikoa da duen pisuari eutxi izateko. Eta horretarako, mailuarekin zanpatu besterik ez dago. Zapaletame bilakatzeraino. Eta gero ertzatolesturik kobrezko batel bat egin. Baietz flotatu orduan. Arraio, eskerrik asko argibidearen gatik. Eta eskerrak zuri txamponaren gatik. Agur.